Kontatu nahi dugun horri, zer itxasten dio antzerkiak? Antzerkiak niretzat behintzat, personalki itxasteiona da energia. Energia berezi bat, hemen eta orain gertatzen nahi dana, hau hemen eta orain gertatzen nahi da, eta ez dana behin berdina izango. Osea, hori da antzerkiak edo zuzeneko ekitaldi batek, niretzat mezu edo historio horri itxasteiona. Bai. Bat-batekotasuna, ez? Eta hemen eta orainaren errepikatu ezin daitekeen energia hori, ez? Bai, azkenean berotasun hori ere bai, ez? Publikoakin momentuan gertatzen nahi dana, leheno aipaudeu off the record, zenbat gauza gertatzeian estenatoki baten gainean, ez daudenak gure kontrolpian, ez? Eta horrek ere momentuan historiai gehitzeion edertasuna, ez? Bat-batekotasun hori, perfekzio eza, gauza bat ezin danean errepikau, hortara abokauta do, ez? Imperfektua izatea, eta horrek beak sortzitun altxor txikiak dia, medio hori, antzerkiak dakana, edo zuzenekoak, esango nuke. Inguratu egite zaitu antzerkiak, musikak, zuzeneko gauza bat beste erabatea, beste gauza bat da baita Makerik esan duna, ez dela errepikatzen, ez da holako publiko bea, ez dela momentu bea, filosofuek esate zuen bezala, ibai bea ez dezula pasatzen bider, berdintzu, ez? Orduan, alde guztietatikan hartu behar da antzerkia. Zirko ere dauka arrisku gauza hori, ez? Agian hori da be medioa, da emozioa eta da, transmititzen dizun energia hori guztia, baina baita oso gauza fisikoa eta zuzenean eukitzea beste gauza bat transmititzen dizu, ez? Haude hor berarekin gauza hori sufritzen edo disfrutatzen edo partekatzen bai. Esaten zuen teoriko batek, antzerkia dela funambulistaren, zuzeneko ikuskizun bat, antzerkia bat baino, funambulista batek egiten duen lanari dekin egiten zuen erako lotura bat, ez? Zeren azkenean, arrisku bat zirkuan askoz handiagoa, ez? Ja hori ez da metafora bat. Baina arrisku bat dagoela jausteko, arrisku bat dagoela baita ere, prestatuta zegona gaizki ateratzeko, amankaik esan duen bezala, ez? Edo segun ez da ze ikuslego dagoen, ikuslego beroago bat, edo ikuslego arduratuago bat, edo ez, azkenean bolo bat, ez da inoiz beste bolo baten berdina izango, ez? Aukera daukagunean joateko antzeslan bat, 2 edo 3 aldez ikustera, toki bakoitzean oso desberdina sentitu dezakegu, ez? Batzutan indartsuo gaude, eta beste batzutan ahulo, eta zuzeneko hortan, klaro, zuzean bezala mostratzea eta bestian begira da jasotzia, hola, ez? Ez da berdin ahultzaudenean edo indartxu, klaro. Eta horrek beak ere, pila bat eraldatzeu mezua, emaitza. Publikoa super garrantzitsua da, eta agian batzutan antzerkian dago 4. norma hori, eta batzutan ez dago, ere ez, baina naiz eta egon behar da, ez? Behar dugu publikoaren, buelta hori ez, zerbait ematu dugu, baina bueltan behar dugu edo energia, edo batzutan dira txaloak, edo algarak, edo ez dakit, hori energia hori mugitzea. Ez berdin ikusten dezu, baldin mazaude oso publiko lehorrakin edo, ez dakit, edo aurrera antzerkian ikusten da hori asko adibidez. Aurrek ez dakite disimulatzen, edo baina bueno. Eta orduan, aspertu baldin badia, aspertu dira. Eta, guk beste erabatea funtzionatu dezakegu, baina publikoa ere babesten du edo ernegatzen du, segun. Publiko eta antzeslana edo emanaldia egiten ari diren haien arteko topaketa bat da nolabait, ez? Muga batzu dauzka, batzutan gehiago bestetan gutxiago, baina bai hartu eman bat da eta topaketa bat da, ez? Eta hori ere nik uste nahiko zuzeneko kulturan ezinbestekoa dela, ez? Topaketa bat gertatzen.
presentzia bat, topaketa bat, toki bera eta momentu bera partekatzea, ez? Akoratzen ez lehenengo aldiz, pandemia eta gero, estenatokira egin nitzanean matriuskakin eta ikusi nunean publikoa separauta eta maskariakin eta bapatian, ostras, esatezu, wow, hola izan berbau, ez dakit nahi deten hil, ez? Osea, gero egia da, zorionez edo zoritxarrez beti ohitze gehala danea, eta egia da gu ere ohitzen goazela, ez? Hola perzibitzea publikoa, baina momentu hortan izan zen, ai ama, komedia bada, jaso berdeu, ez dut irakurtzen, ni nire astigmatismoakin, ja, ez dakit zeintzean, osea, zer da kasu hauan, ez dakit aspertzen aizea, ondo aizea pasatzen, elkarrizketa hau gorputza jasotzeuna, ez, bapatian, pun, zu zaude, zure tekstua botatzen, daldi berian aizea jasotzen hori dana, ematen hori dana, eta derrepente, etxe hon. Eta karo, hor ikustezu, ze importante dan publikoa, baina ze importante da publiko aktibo bat, ze importante dan publiko bat konsumitzeuna kultura, dakiena ze konsumitzea datorren, osea, ez publiko, ez dakit, amedret da bat, nire askotan etortzait Shakespearen, ni oso Shakespeareana naiz, eta Inglaterran antzeslanak ite zituenean publikoa haintzan aktibo etzitzakonean gustatzen, inkluso, bueno, espresatzezula momentuan, pataleatzezula, antzerkitik, eta hor badao zerbait gure txintxuismo horren barruan, eta oaindik eta gehiago, ez? Osea, nahi, ite zaitena abismo, benetan. Bai, nireko zuan adibidez, oraindik, lehenengo antzazpena inunean, oraindik anetzun jendea emaskaria eraman behar, ez zan derrigorrezkoa. Eta kalean zan, eta orduan lehenengoetan, arraro izan zan, hori, danak asko zurrunago, separatuagoak, eta baina bai, gero kiston aldea nabaritu nun, ja hori gogorra zan, baina danak aboak estalitata, bai, oso gogorra intzan, eta ez daki, jendea gelditzen zen, pixkat hori forma bat zuten hemen, ez? Edo nahiko ez zuten hain beste, ez zan heltzen beraiei gertatzen zitzaien gauza, eta hori du gogorra bai. Badirudi, orain, bizi dugun egoerak medioa bera eraldatu duenez, eragina duela edozein mezutan, ez? Eta guri ere adibidez, azaroaren 5ean estreinatu genuen Norman Fosterrekin Antigone, Arriagan, eta gu antzeslan hori prestatzen aspaldi hasita genuen, zero pandemia etorri zan, dana luzatu zan, eta batean, antzeslanean, momentu batean, musuak daude, eta esaten genuen, ostras, ezke hau, batean, ez, hartzen ari da dimensio bat, ez, estenan musu bat egotea, edo segun eta zeri buruz hitz egitea, batean, ez, askoz ere, ez dakit, transgresoreagoa ematen zuen, zena baino, ez. Duan, guzti zeharkatu gaitu orain bizi dugun egoerak berak ere, ez, eta eraldatu du oraintxe bertan, antzerkiaren forma, edo, zuzeneko topaketa honen forma hau ere, ez. Musiko bezala hartetzezunean, eta jendia ikustezunean, hola, osea, oain dakaun panorama, ez, eta karo, segun gaina ze musika itezun, osea, Dantzatzekoa gaizki. Ze zentzu daka honek, ez? Osea, nik mezu bat botatzet, eta jasotzen nahi diana da gauza bat ezin duena behaiek hori jaso, ez? Orduan hor, baita ere publikoak kalibra egin behar du, ze, orduan jendea ikustezu, alga marinoan aiten, aleginak eo zer, ez? Osea, Zumaian lehenengo kontzertuak, pandemia eta gero, edo itxialdia eta gero betu zen da, ekainean San Pedro jaiak, ez jaiak antolatzen, eta eragoztitako gauzak plazan, itxitako eremu bat sortuta, eta orduan etzan derrigorrezko maskaria kalean, baina bai eserita egoteko gauza bat ikusten, eta tiktara, salsa musika, eta behaiek holtza gainean dana eman da, eta
txintxo, gure maskariekin, eta horrela, ez? Oso arrarua da. Antolatzaile bezala, bai zuentzat arrarua da, baina antolatzaile bezala. Energetikoki da arraro, ez? Hori da atera duzu lehenengo gintza, Amankai, eta oso arraroa da energia talka hori, ez? Batean hemen gauza supermartxoso bailongo bat, eta jendea hor aulkira lotuta egon beharra, ez? Beharrik, oso arraroa. Bueno, nik ari gara pixka bat honi buruz berbetan jadanik, baina nik komentatu nahi nuen itxialdian zehar, COVID-19 itxialdian zehar, mota desberdinetako topaketak, ez? Ota izan genituen falta. Bai familiakoak, bai kulturalak, bai klasetakoak, ikasgelak, faltan bota, ez? Lagun topaketak tabernetan, danetarik, ez? Eta, bueno, hor sortu zen olako kriston olatua, ez? Pila bat jarduera online, jarri ziren abian, eta hala ere, nik uste dut argi geratu zala, pandemia edo itxialdiak aurrera egin enean, topaketaren desioak hasten jarraitzen ebala, horrek ezin ebala, ez, ordezkatu. Eta niri pertsonalki gertatu jatan izan zen, gorputza pixka bat abandonatuta edo txirotuta sentitzen nuela, onlineko kontu guzti horiekin, ez? Zentzumen batzuk kapauta moduan, eta orduan etorri zaidan galdera bat dura, ez? Agian errealitatea modu oso batean sentitzeko edo gozatzeko edo behar ditugu zentzumen guztiak kitzikatu pixka bat. Sentitzen nintzen hori, txiroa, nire etxean online gauzak egiten. Gu justo bukau genunean konfinamentua, beti zeztuko antzerki hastia prestatze deu, ekainan bukaeran, eta horre hontzan, gu ikasliakin online antzerkia online iten. Zer da hori, ez dakit zer dan, baina, saiatzen, jarraitzen klasiak, eta, asmau genuen olako beste antzerki haste moduko bat, eta inkreiblia izan zen, maiatzean buelto ginean klasetara, ze itzuli ahal izan genuen hori prestatzea, ze txiki zeuden gorputzak, ze itxita zeuden gorputzak, ez? Osea, karo, lau hormetan, nik beti esaten nioen ikasle eske, azkenean gu katuak bezala gea, ez? Katuai kaja handi bat jartzen bai dozu, desparramatzea kaja handi hortan, baina kaja txiki bat jartzen bai dozure, gai da kaja hortan sartzeko, ez? Eta orduan, ginean, kaja txiki baten sartuta, eta gero, atea gintuztenean, gorputza hongo balitz bezala txiki, ez? Oso sensible, oso itxita, eta nik ere sentitu nun, gorputzan gauza arrar hori, ez? Momentu batean, inkluso reptil bat bihurtzen nahiko banitz bezala, zenik COVID-a pasan zean, konfinamentu hortan, eta usaimena juntzitzaiten, dastamena juntzitzaiten, eta bakarrik neon etxian, eta ja esaten nun, ostras, eta egunen baten beste norbaitek berriz ikutzen haunean gai izango nahi sentitzeko, edo igual ja betirako bihurtu naiz suge, ez dakit, reptil. Eta zan hori, baina jende gehioi entzun diot, sentsazio hori. Ni gaur irakurri dut berrian, etzan antzerkiei buruz, dezer zan, nerabien egoera eta nerabiek nola haidian pairatzen edo zer egin daukan guzti honek, eta aipatzezun azalaren ikutzeko premio hori edo, eta lotzen zuen nerabiak gurasuekin ez daukatela, behaien lekua berdue eta bere ez dakizer, eta lagun arteko bultzada horiek eta ikutzeko premio hori. Eta nik ustean dut hori dana dela, ez dela ikusi dezakegu, jan dezakegu, ez dakizer, baina behar dugu ez bakarrik kale arten eta ibili baizik eta energia inguratzen gaitu ez, onak eta txarrak, baina behar ditugu. Usteekin kontaktuan ikutu edo bimuxo eman edo besarkada bat edo bai. Eta erabak eze perspektibatik ikusi nahi dituzun gauzak, ez? Ze perspektibatik nola hurbildu, zer usaindu, zer ikutu, ez? Azkenean
onlineko harreman bat gauza bidimensional, hotz eta aurretiaz atondutako gauza bat da, ez? Norbaitek ematen dizu plano hori da ikusi dezakezuna, eta harreman bat badago eskatuko aldiozu ez ba. Hori mugitzeko, bestela hori da, ez? Onlineko gauza hauek badake zerbait da aigeala bihurtzen ezkeala adoretsuak. Oain momentu honetan, kamera horietatik gure irudia da trasladatzen etxetara, eta nire irudia ikusi dezake edozeinek, igual nik ere ikusi nahi ez duten persona batek, eta hori iristea, ez? Eta nik ja hori ez dut kontrolatzen. Eta zuzeneko emanaldi batek, naiz eta jende asko egon emanaldi hortan, badaka adore punto bat bilan partetik. Bai etortzeanak eta bai goian daonak, ez? Porque begirada hori jaso berdu, baina badaki zein aidan begirada hori emititzen. Hor da emisoria. Kasu hontan, zein da hor? Ta nahi horrek artista bezala sortzeitolako batzutan ez... Mesfidantza bat edo... Sensibilidade bat, ostras, zein aida eta nola aida ikusten, behitzen, konsumitzen hori. Bueno, gaur egun ere sare sozialetan hori asko gertatzen da, ez? Eta batzutan artista edo konpainia bezala jarri behar duzu zure lanaren informazioa, argazkiak edo hor, eta zaude super expuesto. Baina ere alde positiboa bilatzen, uste dut online gauza hauek egia esan oso nekatxoa izan da, baina lortu ditugu ere gauza asko egitea. Agian etzan erresa danak bitzea eta batera bilera bat egin edo zerbait antolatu edo ez dakizarren elkarteak jendea bildu eta, baina egia da jende asko online bidez bilerak egin ditugula eta gauzak lortu edo behintzat elkarrekin egoteko gauza hori lortu dugula, ez? Hori bai. Pero pixkat arrara zan ikusten zuen jendea ja azkenik zure aurrean ez duntzuna, dauzkazu hemendik bera existitzen zara, ez? Hainbeste denbora zu ikusi gabe eta orain osorik ikusten zaitu. Gustatuko litzaidake aipatzea teknologiaren erabilera kulturgintzan ere, ez? Askotan sentsazio daukat diskurtso bat garatu dela teknologia berriaren edo disiplina artekotasunaren aldarria, ez? Edo nolabait haien baitan teknologia zuten ikuskizunak berritzaileak, apurtzaileak, garaikideak, modernoak zirala, ez? Eta, kultura asko kontsumitzen duguno, badakigu hori horrek ez duela zertan izan kalitate berne bat, ez? Inondik inora, badaude marabillak teknologia baitan duten ikuskizunetan, eta gauza eskasa. Gauza guztietan, ez? Bai egia da, badirudiera nik uste dut optimismo bat egon dala hor, edo moda bat, edo agian presio bat. Eta nik aldetu nahiko nizueke, bakoitza bere arloan, programazioan bertan ere bai, ea noizbait, COVID-a baino lehen, ea noizbait, sentitu duzuen zuen ibilbidean, presioren bat, teknologiak zuen sormenetan edo lan egiteko moduan txertatzeko. Dela, deialdi baten hautaketa irizpidetan ala jartzen zuelako, edo dela ondokoak egiten duelako, kompetentziak egiten duelako, eta badirudiela ez baduzu egiten ez zaudela eguneratuta, edo... Ni konsideratu naz beti nahiko analogikoa, zentzorretan. Beti hain neuzkan gauzekin egin, teknologiak, ikuskizunen bideo bat egin behar da, edo argazkiak edo, bai. Baina gero estenatokian, nahiko analogikoa, ez?
Baina egia da, askotan ikusi ditu dela deialdiak, hori, ez dakize gauz berri edo investigazio bat ez dakizerrekin edo teknologiaren inguruan, hori askotan ikusi dut. Eta baita, bizigaren mundu honetan teknologia da beti ona, ez? Beti sartzen digute ideia ona dela. Eta, ona da, ondo erabiltzen baduzu, baina bestela, hori orokorrean, ez? Gero, gure lanean antzerkian eta, uste direla erremintak, ez? Eskura dituzun erremintak, eta erabila dituzu edo ez? Baina, aukera hor dago. Hau teknologia badela, baina astu zaigu. Claro. Bai, hau zitzaiten teknologi punta edo berriak. Ez que, claro, nire galdera zen, zer da teknologia? Osea, ez que, claro, azkenean gaur egun... Nuevas teknologias esaten. Bai, baina batzutan esatezu, zer? Osea, berritzailea izateko zer jarri bere, ni hemen aurrian monologo bat iten da hemen atzian, ez dakiz hori ja berritzailea da. Egon da, nik uste zikloka ibiltzen dela, eta baita, zuk esan dezuna, arkein du guk zaitik ez, eta askotan teknologiak eta horko, askotan guri aretuetan eragozpenak gehiago sortzen dizkigu aportatzen duna baino. Bai, egia da obra batzuetan proiektzioak eta ez dakizema gauza sartzeak aberazten dula obra hori, baina beste batzuetan konfusioa baino ez du sortzen edo jantzi egiten dulakoan egiten duna da mezua despistatu edo zaude irubilei behirat eta ez duzu aktoriai behiratzen edo orduan neurtuin behar da bai ondo eta eukitzea aukera hori eta gero erabaki oso ondo, baina helburu baterako edo ez derrigor sartu behar dut, bai, hemen foko bat ez dakin nolakoa eta atzian, astu zain nola deitzen zaion atzian jartzen dian... Ziklorama, garai batean dana zikloramak. Bai. Eta gero beste, eta kemakinak, eta momentu batean goiko malinatetik erori bertzun zerbaitek, bestela, orduan, urte batzutan errepikatzen dira gauza batzuk, eta gero bueltatzen zea oinarrizkora, eta xume horre daukan magiak, baina besteak ere baldu magia, nik uste dana dela. Ez azkenean da, ze nahi dezu kontau. Ez, niretzat hori da, osea, ni oso teknologika konsideratzen naiz baita ere, osea, asko gustatzea izkit teknologia berriak, baina antzerkia iteakoan ez ditut erabiltzen normalian, zeba, ez dakit, osea, beti kontau nahi dituten gauzak, gero azkenean, aste naizenean kontatzen, igual, ez dalako suertatzen, hori horre hotia. Gero nik kangu badakat, eta orduan saiatzen naiz iteituten gauza danak kangu hortan kabitzia kotxian. Orduan askotan, ziklorama bat evidentemente ez zait kabitzen. Eta, baina zikloramak ondo jumerduen rolla eta bestela, biegun irautitu eta gauza garestia da asuntua. Orduan, hombre, eukiko gainu nik zer dakit, kriston arriaga bat gure zeatarako, eta nahi deuna esperimentatzeko, zenek esan, igual probablemente hor sartuko genitun gauza, baina sortzaileon ze askotan hori da, teknologia bai, baina gero hori egingarria izan behar du, eta... Batzutan bai laguntzen dizuela, edo konpainia batzuei obra bea espazio ezberdinetan moitzeko, zekaro, antzoki txiki batean, antzoki handi batean, eta orduan teknologiek babes bat sortu dezakete. Hasieratik, proiektuaren hasieratik, ideia izan da, egingo dut hau, wifi bidez, konektatzen den gauza honegaz, eta horrek dauka sensore bat, proiekzioan, ez dakiz eta hori izan da, jostailu hori hasieratik egon da, eta dramaturgia horrek estrukturatzen du, zeren ala bada, beharrezkoa da teknologia hori, eta egongo da super esplotatuta, eta joko pila bat, baina batzutan hori da, dago hor, elementu bat gehiago lez, eta ematen du ia tik bat lortzeko dala, deialdi hortan, hala eskatzen dutelako, eta dala, geure buruari, trampak egiten egotea, sortzaile bezala, politika kultural batzuetan enkajatzeko. Zer neurritan hartu dezake teknologiak bere baitan antzerkia? Hau da,
Ze uste duzue adibidez zuzeneko ikuskizunen streamingaz? Nei behin etzai gustau antzerkia edo musika zuzeneko gauza bat grabatzea. Ni naiz super cinefila, seriefila, pantalla tragatzet, me encanta. Osea, baina beste hizkuntza bada. Beste hizkuntza bada, eta bi hizkuntza desberdin dira. Eta hizkuntza baten gauza batzuk eduki dituzu kontutan, eta beste hizkuntza baten beste batzuk. Orduan, de repente, hoien nasketa, txurro nasketa hori, nahi zait jasangaitza, baina gara, ni pixka punkila naiz hortan. Ez zait iristen ezer. Osea, ezin dut balorau emititzen nahi dan hori pantalla batian emititzeko izango balitz bezala, baina aldi berian pantalla baten ikusten nahi naiz, baina, osea, ez dakit, oso sentsazio rarua sortzen. Bi edo hiru kodigo ezberdin eta zaigela hitz egiten, eta orduan antzerkiak behar du bere lekua. Nik hone atorri baino lehen ibili naiz pixkat galdezkan ere lankide, lagun, jende ezberdinei nola ikusten duen gauzak online, gauzak zuzenean eta zer, eta lagun batek esan zuna zen zuma egitearena zaude ikusten, eta niko hain nahi diot honei begiratu edo, eta horrek antzesoan bat, eta zure aukera da, behiratzen duzu, eta oantxen harrapat zaituar, baina gero besteak, eta zuzenian eskaintzen nahi badia, edo realizadore baten mente zaude, hau da, kamera fijo bat dago, baina gero ez dakit, oso zaila, ibiltze zait, eta artistak daude, eta oso ondo ingo dute, baina hizkuntza ezberdina dira, eta gero bestalde esan deuna, antzerkia komunitarioa da goza, komunidade baten barruan zaude, eta da sitcometan gezurrezko parrea horiek entzutia bezala, ez? Ez dakit, nien hau unkitzen, eta ez badau beste aukera ikusiko dituzu, streamingan agian ez, baina bideoak iritsiko zaizkizu. Eta gauza oso onak badaude. Adibidez, nik ikusi nun Teatroen Bilo Udara nintzun streaming bat, behaien azken obrana, eta, karo, zeon dirpila bat, Zentro Dramatiko Nazionala atzetik, eta zan antzerkia emitiuta streaming bidez, baina pentsauta streaming bidez, eta ensaiauta streaming bidez inalizateko. Karo, horrek ja trampa, osea esan nahi, trampa, nik, iruditu zitzaiten zoragarrikeri bat, baina karo, ja ez da antzerkia streaming bidez, edo kontzertu bat streaming bidez, da, zerbait zukitezuna emititu ahalizateko. Produktu bat hortarako sortu dana. Produktu bat hortarako, kamara batzukin prozesuan. Eta zilegi da, eta zoragarri hon daiteke. Eta superrederra da. Baina ez da gauza behar. Baina ez da berdina, de repente jutia xaktin zea ikustea, eta jartzeitu 3 kamara, eta hori etxetik ikustezu. Osea, niretzat ez da iristen. Ni, ez dakit, sustatzegatik edo ikusi ditut lagunen batzu, agian esatu zuten, kabaret dena zeke, eta ateratzen jartzen zituzten streamingen bidez ikuskizunak, eta juten zinean eta ikusten zenun, pero eske, no me hace nada, ez zan ezer gertatzen, ez zan iristen, ez zan ezer transmititzen, ez? Niri ematen dit hori, espazio eta denboraren beste erabilera bat, dela, ez? Hori eraikia izan da, espazio eta denbora batean egiteko, eta batean, kamerak edo, bideoak, zineak, beste denbora bat du eta beste behar batzuk eta baita ere espazioa, ez? Ze distantziatan dago kamera hori? Zema pauso horrela, zema pauso entzera. Ezinezkoa iruditzen zait. Egia da, antzerki profesionalak izan da, ohitu behar garela baita ere, gure ikuskizunak grabatzen ditugun einean, ikustera edo beste batzutan, ez? Eskigitzen diren eta hor, repositorioetan geratzen diren gauzak ikusteko aukera egon da, ikustera, pixkat ohitu egiten zara, ez? Edo, badakizu zein dan egin behar dozun enfokea, pixka bat, zateko, badakiz zer galtzen ari nazen, eta ahalegin hau egingo dut, hau ikusteko, baina aldi berean pentsatzen duzu, horretara ohituta ez dagoen norbaite, pentsatu behar dago hau mokordo bat dala. Ez dagoela irunzterik, zure dinosu moduan, ez? Ez dago irunzterik,
tostoi bat da, beste denbora bateko, eta ez da iristen, ez? Ez daka zentzurik. Agian ikusten duzu ikuskizun baten trailer bat edo, eta badago moztuta ez dakiz zer, baina holan, sin más, antzerki bat edo, ikuskizun bat edo ikustea, ez da... Ni adibidez, antzerkia grabatzen dudanean, ni antzeslanak nahi dut plano general bat. O sea, no voy a jugar a que voy a hacer cine, ez dut nahi. Eta gero egia da dela. Plano general bat, hau antzerkia da, nahi dozu hau irutzi, ondo. Bai. Hobena, zuzenean ikustea, baina, eske, klaro, segitxienez, eukita eszenatoki osoa planoan, ondino izeinke ikuslearen, edizio lan hori, nora begiratu erabakitzen. Baina, ikusten dituzu orduan, jendea errela, supertxiki, ez? Eta egia da nik ikusi ditu dela, ez streamingen bidez, baina bai grabatuta zeuden ikuskizunak, ez dakit. Circo del Sol orain dela asko, baina ez dakit zer konpainia, daki dela inoiz ez dela ikusiko ikuskizuna, ja ez dago biran, eta badaude grabaketak oso ona. Superrealizatuak, kamera hemen, ez dakit zer, eta dakidanez ez dudala bestela ikusiko, agian interesgarria izango da ikuste baina bestela. Atera duzun gaiak niretzat oso garrantzitsua da, zeren nik uste dut batez ere pandemian edo horren enteratu nintzen nik gutxienez, hainbat antzoki, Europako hainbat antzoki, jarri zituzten haien webgunetan ikusgai, hainbat antzeslan, aspaldikoak, eta inozu, ze lujo. Baina eske niretzat lujoa dana da, eta honek dakarren kritika aldi berean da, zergaitik funtzionatu duten antzerkiak 5-6 urte beranduago ez dira ezartzen. Zeren, agian beste generazio bat dator atzetik, agian beste momentu bat dago, agian gai horren inguruan interesa beste, gizarteko beste talde batek edukiko du bapatean, eta ez da asko egiten, eta egon naiz ikusten antzeslan batzuk, zeukatela 10-15 urte, eta hau, ze pena, ez? Orain, bai, partekatzen da, grabatuta, baina alkozan barriro ere eskaini, zuzenean. Baita ere, konpainia bezala, sortzaile bezala, zuk dakazun gogua beste histori bat kontatzeko. Bai. Eta histori hori ez kontatzeko, ober hori. Igual hortik dator baita ere, ze kostatzean martxan jartzia ekonomikoki konpainia, askotan estenografia hori errekuperatzia, igual imposiblea da, igual berri sortu berda. Igual musikan gehiago ikusten nun, jendeak konsumitzezula gehiago festivala handiak eta gutxillo aretotako kontzertuak. Beti ilogikoa iruditu zaitela, zer ni oso fana naizenean talde batena, anoa aretoa, ze badakit hor joko huela behaiek nahi duena, eta festivaletan beti inbar dezula olako moldaketa bat, denbora baten barruan. Eta nik musikan ikusten nuen, eta komentau baita ere asko indeu, musiko ezberdinan artean, badaola olako aretotarako falta bat publikoana, eta antzerkian ere egia da, talde batzuk beti gertatzena, badaudela talde batzuk petatze duenak, baina gero realidadia da, maiztasun hortan, Victoria Eugenian bertan gertatzea, Donostin, igual batzutan jotez eta 20 lagun. Horrelako toki baten, edo soreazun 6 persona, eta nik bizi izan dut, orduan, badaolako, publiko bezala, kutezea, eta gaizki pasatzen, bora esatu estenatokian daudenak aia ikusten 6 gehala, bale? Bai. Eta hau, realidade bada. Oain, jendia juten nahi da antzerkira, eta lehenkokoan iraiakin komentatzen, baina jendiak ezin du soziabilizau tabernan. Orduan, jendiak iteu, antzerkira noa, pixka lagunakin, pixka grupito ite deu, eta, guri mundial etortzi zaigu hori, edo konzertotan. Baina gero hau berriz, ohiko bihurtukoa, momentu hau ahaztuzko zaigu, ahazte zaigun bezala dana, zorionez edo txarrez, eta nik uste bueltauko gehala berriz ere falta horta,
edo momentu, problematika horta. Eta nik hori lotzet asko ematean kultur hezkuntzakin. Eta, bai, iruditzen zait horre badaola konsumoako, kultura ez deula konsumitzen berdan bezala, eta gero guk dakaun kultura gastronomikoa ere atxikitzei dute, pixka bat. Falta hori. Pintxokotea. A ber, eske afai bat galtzia, pintxokotia... Gure kasuan, momentu honetan jendean antzuten nahi da, baina baita esan behar dut, badaola publiko bat ez dana hueltatu bildurrak edo, eta guk ematen dugu mezu hori, tarteak mantentzen dira, maskaria, segurtasuna, desinfekzioak... Zegin da, pixka, gaztetu igual ikuslegoa? Ikuslegoa... Edo ez dauka adinarekin zer ikuserik, beldurrak... Gure kasuan mantentzen da, hasi dia gazte batzuk etortzen, baina nik uste dut tabernak itxita daudelako diala, hori bai. Eta, sekulako poza, gazteak ikustia. Baina, umien antzerkian adibidez, konturatu naiz, guraso gazte batzuek partian bai, baina antzerki barrora, ez da horrelako gauzak somatzen. Baina orokorrean izugarria da, gero, ondoren, antzerkia eta gero jendia eskerrak ematen, eskerrik asko egiteagaitik, eta gustatu zaizu edo ez, baina eskerrak eskertuta dagoela jendea gauzak antolatzen dialako. Baina batzuk ez diatortzen. Ordan bi gauza daude. Gure herrietan bakiu zein da gure klientela normalian eta somatzen ditugu batzuek urrun bezala. Udaran kaleko antzerkietata etorri dan jendea, baina areto barrura ez. Ez dakit. Eta gero ordutegiak ere aldatu egin ditugu eta zazpidetan programatze hori pixkat arrarua da. Batzuk ondo hartu du, eta beste batzuk berriz lotzen duenak afaia eta gero tragua eta oiedanak. Ze antzerkia ez da antzerkia bakarrik da inguruko guztia. Eta polita da hori, baina zer daukan pixu gehiago. Eske azkenean ritual bada, jutia gauza batea. Ikustea, konpartitzea, konpartitzen zuen zerbait da. Eta ritual horren barruan, segun ze gauza sartzean, batzuk animaukoia edo ez. Eta kuriosoa da, gure herrietan eta juten gara antzerkira pixkat normaltasun batekin, baina batzuk antzerkira jutia lotzen duen Madridea jun eta Granbiako antzerki batean jutiakin egia, edo orduan normalizatzeko hori falta zaigu ez dakit. Tabernak itxita egotea arren edo antzerkira hurbildu dan beste ikuslego agian gazteago hori edo berez saletua esan hori agian saletasuna sortuko zaio, ez? Apur bat irakurketa optimistago bat egite arren eta gero jarraituko dute eta beldurtuta zaudenak edo apur bat kontu apur bat gehiagorekin ibili direnak hueltatuko dira baita. Zan daiteke? Uste dut egon badala jende asko irrikitan, hau era normalago batean disfrutatzera, ez? Eta uste dut, ez dakit, agian batzuk hori beldurra gehiago daukote, baina beste batzuk ireki dute kultura kontsumitzeko gauza hori, eta irekiago daude beste gauzak ikusteko. Agian ez dira enbeste joan tabernara denbora batez eta deskurritu dituzte gauz pilo, ez? Eta ez dakit gero segertatuko dan, baina lehenengo momentu baten ni uste dut baiez danak gaudela irrikitan holan egoteko eta bestearen ondoan eta zerbait partekatzen berdin zait. Edo zein formako kultura, baina nire ustez bai. Batzuk agian beldurrez, baina... Bai, egia da, 50%an bada ere, sarrerak agortzea zerbait positiboa da, ez? Toki askotan gainera, itxaron zerrendarekin, eta, hori benetan pozgarria da, egia da, lurralde bakoitzan desberdin daudela neurriak, murrizpenak eta barrez, baina niri gogoan datorkit Kataluniako nire lagunek nola esaten ziaten han publikoari oso arduratuta esaten zuten aktore lagunek publikoari la marea blanca deitzen ziotela. Jendea publiko oso nagusia zutelako. Publiko hemen baino osasuntsuago egonda ere antzerkia publiko oso nagusia zutelako.
Karo, han adibidez desberdin daude, zen antzokiak itxita daude. Claro. Ez? Baina, nire buruari galdetzen dion, agian, hemengo antzera egin izan bat lute, igual relebo bat hasiko litzateke edo. Hemen ez dakit hainbeste hori izan kontua edo ez, hombre, nerabeak beti izan dira hor olako zulo beltz bat, baina antzerkirako gatza izan da. Baina bestela, bueno, igual ez dakit zukiak ingo duzu beto Miriam hori neurtzen ez, hain publiko zaharra edo Publiko zaharra, baita da jubilatu edo, bueno, adinean aurre adijoazenak ere hobeto daude, ez dira oain dala 20 urteko, hau da, beste ohitura batzuk eduki dituzte, ez da, gulanian programatzaile asko gabiltza lanian, igual azken 30 urtetan, eta horiek gazte edo ziala hasizian antzerkia konsumitzen, esan nahi dut, ez da bakarrikan bapatian jubilatuak etorri zaizkigu, ez? konsolidatutako. Aidea urtero etortzen, eta bueno, gu bezala haiek ere xartzen, ez? Baina, bai, falta da, jende gaztea falta da. Egoten da ume asko, eta gero alako batean desagertzen dira, eta etortzen dira bakarrik bakarrik eskolekin eta egiten dian kanpainak gutxi horietan, eta gehiago egin beharko liakena, dudik gabe. Etortzen dira, eta alako batean 20 urten bueltan hasten dira berriro etortzen batzuek, besteak ez, gero batzuk guraso gazte dianian itzultzen dira, hor, zikluak daude. Behintzat, guria bezalako herrietan, hiriburuetan ezberdina izango da. Hiriburuetan, adibidez, Donostian publiko ezberdina ikusten duzu antzoki ezberdinetan baita. Ni ikusten detenean, behintzat. Eta Bilbo edo Gasteizei buruz, ez dakit ez, beste hirietan baina, badaude pixkat, zauta, sektorizauta bezala. Bai, Eneritzek, eskerrik asko Eneritz, komentatzen du, itxialdian batik bat, eman diren grabaketa eta, bueno, eduki kulturala nola partekatu dan, ezta? Eta nola kudeatu dan pixka bat hori, ezta? Bueno, bai berrian adibidez, bai hainbat tokitan, ez? Olako pilula kulturalak zabaldu dira, ez? Pandemian zehar, eta nola vulnerabilitate handia sentitu duen baita ekonomikoki. Nola kudeatu den hori, eta nola ere artistok, hau nik jartzen duten eritz, zure baimenarekin, nola geuk jolastu dugun jolas hori, ez? Eta nola geure lana eskaini dugun gehienetan doainik, eta horrek sortu ahal izan duena. Udaberrian, itxialdian, hasieran gehitu ginen kongelauta ez genekin zer egin, eta gero sortu genuen, eta gioi bat jarraituz pixkat eskaini genitun ikastaro, kontzertu ez dakizer, eta baita antzerki edo ere, eta ordaindutako lana. Denbora guztien esan genuen, azken finean, bestela ere, antzeslanak eduko genitula, eta ordaindu genitula orduan, ordaindutako lana bestela ez genuen nahi. Eta gero bestalde, udaberrian atzeatutakoak atzeatu egin dira, ez dira suspenditu, gero jarri ditugu udazkenian. Orduan, gure aldetikan saiatu beha ikusten deulako, ikusi deulako lehen nahikoa ez, eta ze egoera larrian dago sektorea. Bai egia dela, hasierako zehazala, hasierako gure, edo lehenengo reflejoa ere bazala, ez? Uste izuegu gure sariak edo, baina ez, ulertzen da, guri ordaindu dute zaigu, eta kamarai ere bai, ez bakarrikan zehai, aktorei edo irakaslei baita kamarai, edizioa egin dutenai, nik usten dut horrela inderdala. Beste gauza bat da, aukera baten maldima zaizue prestigioa duen eskaparate batean parte hartzeko, eta gero norbeak erabakitzen badu hori, ez dakit zer dan aukera, edo dan txantaje mota bat, ez dakit. Hori ja zuek oso arriskutsua da. Entzuten alako, ez dakit zer, programazio bat online, eta eskatu zidaten. Eta ordainduta. Eta, ni presioa, eskatzen zidaten presioan, eta ez dakit presioa.
hori bai, nago superen kontra de streaming eta online, eta baina justo ikuskizun hori egin nuen azken antzezpena, irakurriz ikuskizuna urtarrian. Eta esaten nuen, bueno, ikuskizuna hau ja ez du inor ikusiko, eta gainera pagatze dute, ez, alde batetik, bueno, streamingen bidez, baina ordainduta, bueno, a ber. Eta azkenean onartu nuen, eta, bueno, egin nuen alako aurkezpen bat, eta parte hartu nuen. Baina bestela, bueno, hau, inorretzulako ikusiko bestela, baina bestela, uste dut, ez dugula ezer egin behar online. Ezer streamingen eta ezer, nahiko punkinaz ni ere horrekin, ezer bestela, zer gertatuko da. Jendea ez da zerkitara joango, ez da kaleetara joango ikustera kaleko gauzak edo, eta geldituko gara dana gure etxean, eta guk artistok eta publiko eta danok parte hartzen badugu online ikusteko gauzen bidez parte hartzen badugu, bestea galduko da. Orduan horretan, ez da ez.